Nola piztutzen da sua, tana elurretan bale bada? Nola piztutzen da sua? Imposible. Imposible. Ba ez da imposible. Posible da. Imaginatzen, baina. Hortarako, kordoiarra, pitxa eltze zaion egur bat. Pitx. Era de pitx, hoi da? Pinuan erretxina da hori. Erretxina. Erretxina. Zu udaran jaso behar duzu, pentsatutakio, neguan zer datorren. Zakutxo bat edo. Ako, honek ikusten. Eta bilduz, zonalde lurren ezien da? Lurren ezien da, eroritako pinu baten. Ja. Ikusten zuen, zer pitxak dira dakan. Eta ezuakin pusketa hon bat kendu, hori urte guztia. Azatzen zaizkio, astiratxo batzuk, labanakin. Kospainiako txoko, su hartzen du, seku hartzen du. Bai, Seku, daka harritxik. Baina eta gero horrei zeur botatzen, dena humedoa dauta. Baina horri holako zatitxo adinezkio horrek ahontatzen duten masko. Eta hartzen duzu egozin eur klase, pizkat elurrak endo eta arbita. Bai,